nekazal eremu industrializatuak. Zaintzalanak feminizatuak eta gutxietsiak. Azpiegiturak operadore handien interesen esku. Tokiko merkatariak krisian. Ustiapenera bideratutako makroproiektu energetikoak. Soldatak jaten dituzten hipoteka eta alokairuak. Baso ustiak eta intentsiboak. Negozioa bada, ez da eskubidea. Horregatik burujabetzen herria eraikitzen ari gara. Elikagaiak Hernanin ekoiztu, eraldatu eta kontsumituz. Auzo zaintza programaren bidez, tokiko zaintza sistema publiko komunitarioa bultzatuz. Konexiorik gabeko auzo eta eremuak baliabidez hornituz. Tokiko ekonomia indartzeko, ekilur moneta erabiliz. Energia propioa sortzen duen komunitate energetikoa bultzatuz. Etxebizitzaren arazoari aurre egiteko, herritarren parte hartzea sustatuz. Bertako landare eta espezieak zaintzeko eta zabaltzeko haziak ereinez. Eta horrela, burujabetzen herria eraikitzen ari gara. Eman pausua burujabetzara. Hernani burujabe.